Ez, bueno, igual eskertu pixka Txarliri indun lanagatik, Txarli da, bueno, pues, pixkat produktoria edo lagundu diguna hau den aurrera ematen. Batez jo, pues, betiko laguna, auzokua, eta guri, ezakit, ilusio egiten digula, eta uste dut oso beharrezkoa dela gure artean gauzak laguntzia, eta hemengo jendeakin hemengo jendeak kontutan eukitzia, eta hemen ebadola kantera ona, eta zeba ez bata besteakin lagundu. Gure kasuan konkretu gaina oso laguna da, eta kriston esperientzia izan da, denontzako, nire, bueno, bizkat eskertu behai, eukidun pazientzia jati bat, ez, eta animatzen zaituztegula dena egitan etortzia kontzertu hauetan, San Estebanetan, Madalenetan, porque gu ilusio zintako gauza bada, eta ilusio nahi dugu transmititu zuzenian de bai, así que, poso, etortzia, animatzia, eta zerbait berri jantzuteko, eta horrekin, ja, eskertuak, oso eskertuak horrekin.